Bai. Bueno, eta, adibidez, zure drag estiloa, zer nola definituko zenuke? Horre estilo desberdinak topatuko dugu, ez da? Bai, nik esaten dut beti, lehen esan dizuten bezala, Albina eta Adibina dien nere amak. Eta esango nuke naizela pixkat naste bat, notatzen da naizela behaien alaba. Albina da kriston, arroxa pompoxa, guapa, ondo makiauta, eta Adibina da justo kontrakoa. Iluna, itxusie, eta orduan nik hartzen dut... Erdibiko bat. Bai, baina bitatik hobena hartzen dut nik. Ondo aiz. Ez naiz itxusie, guapa naiz. Ez naiz ez da kriston arroxa pompoxa dala pixka dalo txika. Ja, está bien. Asko maite zaitute. Pasatu gabe, bai. Eta orduan, esango nuke naizela pixkat ilune, edo... Asko usan zait makillatzea ilune. Osa, kolore beltzak, ez da arroxa eta hola ez dut erabiltzen, eta kolore oso argik ez da. Orduan pixkat hortik juten naiz. Eta asko usan zait baita, erabiltzea, adibidez hau, 20 perrakan itunak hortik, eta pixkat, dauketen arropa bizi berri bat eman. Bizi berri bat eman, bai. Ondo. Bueno, eta hau guztia adibidez estilo aldetik, eta hori zuk garatzen dezu, edo bai Albinakin dala beste dragekin jutesea garatzen, edo hori norbean izan behar du, ez da zu ondo sentitu garatzen, ez da? Osa, pixkat denetarik, ez? Egia da nik igual ideia bat euki daiketela, baina adibidez, aste naizean batez ere, pixkat gauza gehiago ematen dizula, esatezu beti kontsulta egiten dezu Albinakin, edo la esatezu, hau okurritu zait. Zein godet, eta behak beti esate dit marabila bat naizela, eta ikusten deten naiteko, jogurina bezala baita dela, jogurina da honena. Ze esati gezu edozein ideia, esan daikezu, beida, okurtu zait show bat, non juten naizen estenatokia eta hor kaka egiten dut. Eta jogu, bueno, marabila hutsa, aurrera, aurrera. Justu hori marabila. No, esati zu baiet. Bai, edozer gauza. Ai, ama. Eta horrekin aurra, hombre, egia esan, hori etortzen bazaizu burura, barregarria gatu alda, baina, bueno, usaila eta zikina eta bestia eta... Oso ondo ez daude, hori den baldin baztu, baina... Gatxizla, ondo. Hori nire listo? Vale, gero iten diotena da, betu, golpetxo bat ematen dioten soberan dakan irina ateratzeko. Bai, eta hola ya nahiko gelditzen da, bikain. Ondo. Bueno, eta adibidez hor dakazu, makillatzea eta hori guztia, hori ikasin biharko da ere bai, norbaitena juntza ikasten, o pixkanaka garatzen, edo... Ez, egia da, nire amai askotan galdetzen diotela, kurtso bat indet, edo la, baina ez, ni hasi nintzen nire etxen, nire logelan sartzen nintzen hor, eta pixkanak hasten nintzen. Eta egia da, hasieran ez neukela helburu bezala onta iristea. Ni hasi nintzen zen, ni baita argazkilari naiz, eta orduan esan nion nire amai, makillajea nahi eterosi, modelok pixkat makillatzeko gezurrezan, nik nahi nun makillau, baina ez da helburu honekin zan, nik nahi nulako frogau eta pixkat beste, ez dakit, nire kreatibidadea edo nire mundu bat espresatzeko beste era bat zan, ez? Eta orduan pixkanaka hasi nintzen, telebistan programatik ikusten, Drag Race, oso ezagune, denak ja kokoteraino garela, baina... Eta orduan horrekin batea hasi nintzen, baina nire kabuz. Ez da nini horreon, esaten zutena, hauin, da proba error. Onda. Bueno, orduan ja, bentsat ikasi zuta, arki gaina. Bai, baina beti dago, marken txiki bat. Evoluzionatuko dugu handikan, ez da? Bikain. Bueno, eta, Xarma, dragaren bidez adirazi nahi desuna, zer da? Zatik, dano dakazu ekutxun bat, ez da? Bai, a ber, nire uste... adirazteko... Bai, draga beti euki barrauke politika puntu txiki bat, ez? Ez dauket eduki beharra, kriston mezu politikoa edo pixkate aldarrikapen batekin, baina egia da ni ja existitzen naizen momentutik aurrea, ja ni naiz sujeto politiko bat. Orduan nahi deuna da erakutsi jendei, zehan bezalakoa izan behartzeala, dena oso ondo da hola beti jendeaz bali mazu pixkate, jendea respeta guin behar da. Eta errespetatzen duzun bitarten, zu zehan bezalakoa balin bazea, aurrera. Eta azkenen izan behar gara, libre. Betikoa, ondo pasa, baina ez pasa, eta besti ez molestatzen ez unain, ez da? Bai. Eta azkenen kalteik ez dula egiten, esan nahi zut, ze kalte daguntan. Ez errez. Jendea ematen batzutan bildur ziten dala, baina. Bueno, jendea taneako da, eta horrire... Errespetatu inberko dotaneako da. Bueno, errespetatu ez, tapatu batzutan belarrik eta aurre hain, ez da? Bai. Askotan hartu zaigu, baina, bueno.